azken finean talde berri gara, guain urtetarri bat edola sortua, eta, lau pintzela datan, lau trazotan, emango dizuegu egin dugunaren egin dugunaren edo lantzen ditugun eraiak eta jorratzen ditugun bideak, ezta. Hasi berria garela, ezta. Dena dela, bai daukagula gauza bat azpimarratu nahi duguna, eta da taldean aritzeak guri ematen digun indarra eta kemena eta hori da, ezta. Hori bai nahi gendukela azpimarratu, ibilbide laburra da, baina, urtetarrian horri eta diogu etekina. Jakina, honea torriga gehien bat ikastea, zerreak uste etorri. Ez gara talde hau sortzen da Pasaiako udalaren plan euskararen plan estrategikoaren baita. Euskaren Pasaiako udalak plan estrategiko hori finkatzen du eta nolabait nahi duena da herriko euskaldunak eta aktibatzea. Eta horren baitan, horren inguruan nolabait zenbait jende azten gara beraien egiten diren deialditara inguratzen eta hitz egiten eta basta. 2011 urte bukaeran hasten da dinamika hori eta Elhuyarko teknikarien nolabaiteko gidaritzailea. 2011ko urtearen bukaera aldean hasten gara bilera horietan eta 2012ko otsailean esan dezagun Elhuyarreko teknikariak egin du bere lana, bukatu du kontratua nolabait eta sekulako alegina da gu antolatu gaitezen eta entidade bat hartu ezagun. Eta lortzen da hori. Azken finean 10ko talde bat osatu genuen eta izena jarri genuen, prestatu. Esan barra dago talde importantea delako taldea, esan dut taldearen garrantzia, baina talde heterogeneoa gara, elkarren berri ez daukagu, zenbaitetan ezagutu bai edo agurtu, baina beste askokin ez da ezagutu egin, baina adin diferenteak, jatorri eta estazio diferenteako jende. Ez geha hasiko Donibaneko detailetan, dano dakizue Donibane berez oso euskalduna dela, jakin badakitela, badakigula, erabilera da eskualdean bezala, edo inkluso Pasaiako beste barrunditan bezala oso apala. Eta hor gure kezka handia da erabilera. Badaukagu bestelako kondizionamentua bezalako baldintzak eta da jende asko badaki eta euskara, nahiz eta erabiltzen ez da. Datu gehiago dira, baina datu bat positiboa ere, bai, meipi izan daiteke nolabait auzo berria, aldezarra berriz bertakoagoa, eta erabilera handiagoa da meipin aldezarrean, baino. Eta horrek zeo zerrela adierazten du beraz. Zedunaren poteoa esan nahi, 70 eta 50 urteko jenden arteko poteoa gaztelania gutxean da. Ez da, 80 urteko amunak gaztelania zuten, ez da euskalduna izan. Ez bada, aurreko txakurrekin. Meipin aldiz jende gaztegoa dago eta erabilera handiagoa. Beraz, gure taldearen helburua hortxe finkatzen da. Erabilera herrian sustatzea eta horretarako asko erabili dugun termino bat gure artean izan da sarea. Saretu inbar dugu euskaldunak eta nolabait kontzeptu hori han eta hemen asko errepikatu dugun kontzeptu bat. Baina ez gara elkarte. Ez gara elkarte talde gara. Ez dugu bazkiderik, ez dugu aurrekonturik eta ez da. Orduan, ekintza bakoitzek eskatzen digu nolabaiteko aurrekontuen azterketa bat. Eta egitasmo bakoitzak nolabait definitzen du edo aztertzen dugu horren baitan finanziazioa. Hori neko gai komplejoa da, baina horrela gabiltza. Ez dugu ikusi beharrik oraindik ere egituratzeko elkarte baten horrek eskatzen digulako behar bada, baina ez daukagun energia bat. Eta, noiz baita beharra ikusten dugu aurrera egiteko, egingo gehiago, baina horrengo zuzkoa eroso sentitzen da. Behin taldea, otsaile inguruan sartu gendunen, sartu ginen, logo bat sortu genduen, banaketa zerrenda bat osatu genduen, gu 10 naiz eta herri bakarrean eta herri txikian bizi,
komunikazioa areagotzeko eta arrozteko, eta, bueno, oso adierazgarria izan da, 15 hilabetetan, 800 mezutik gora, elkarturkatu ditugula, gure arteko, badazio zen seinalazan. Blog bat ere zehatu genuen, osatu genuen, gehien bat egiten ditugun aktibidadea, argazkien bidez jaso, eta higo, konstantzia gatu dadin, eta, taldea osatu da, baina Elhuyarreko teknikarien eraginez, eta guk ere bezalde bat ikusten genuen, inbarren dula beste herriaren aurrean, bada hemen talde bat, eta euskararen talde egin nahi duena, eta bi bide erabili genituen, bere baino urte bete. Alde batetik egin genuen, horma irudiak erabili eta herrian zabaldu, prest alde batetik izena erabiltzen genuen, gurea izango den izena, eta beste alde batetik personen izenak, parte hartzaileak, kideak, taldeko kideak. Baina jendearen harridurarako, ez baitzuten lortzen batzuk beste esaten. Honek horrekin zer? Jende horrela gaitu zen, eta egizan bere arrakasta izan zuen. Eta esan bezala, ekainaren bian, egin genuen ekitaldi xume bat, saiatu ginen zeo zer berritzaileagoa egiten, antzerkiak eta gauzak beste dinamika bat, baina komplikatu egin zitzaigun, ezan posible izan, eta egin genuen nahiko tradizionala, eta, ikusten dezuen, bersolari, trikitilari, trikitixari, eta gero hango paretak ere markatu genituen, edo, markolarien laguntzat izan genuen, eta egizan inguru hau nahiko berria, pareta berriak dira, izan ginen lehenengoak, nahiko beldurrez ebili ginen, baina hor gehatu dira, ondoren etorri dira bestelako taldeak nolabait paret hori margotzera ez da. Eta, bisera bat ere zatu genuen, eta gero egin genuen, ondoren balorazio bat. Balorazioa izan zen, nahiko autokritika egin genuen, ez baitzen jende asko bildu, meipin egin genuen ez plazan. Talde berria ginen eta hortzen genbiltzen, ez da. Beste batetik sumea izanagatik alegina handi eskatu zigon. Trebetasunik ez, horako gauza baten, eta baina azken finean nik uste hor Elhuyarren zera zegoela. Elhuyarren ingurua zen, ikaragarrizko insistentziarekin esan ziguten ekitaldi bat, eta venga. Eta azkenean egin genuen ekitaldia, eta ekitaldian nik uste gehien bat lortu genuena izan zela taldea egituratzea eta taldea sendotzea. Hori, gero ikusi dugu, hau da, ekitaldia osatzeko prozesuan taldea osatu da, talde gehiago, taldea gehiago. Hau da, honeainoko sakundan udako artekoa, eta bain kontxi jarraituko du, kontxi jarraituko du gatzen danarekin. Segi. Herriko jaietan ere, genituen kartela batzuk eta pegatina batzuk herrian zehar, eta karteletan jarri genuen Donibane Euskaragune bihurtzeko prest, eta gero bertaletekan pegatetan Donibane Euskaragune bihurtzeko prest. Katire adierazgarria, jende guztiak ikusiko moduan. Eta gero, lehenizeko gauza, pensatu genuen tailerra, oso tresna interesgarria zela, eta orduan urrian egintzen lehenizeko tailerra, 15 lagunekin, 9 preskidea, gero beste 6 herriko elkartetakoak, eta ez izan ziren 10 ordu eta 4 saio. Balorazioa oso positiboa izan zen, eta gainera oso aberasgarria jende guztientzat, oso tresna indartsua iruditu zaigu, eta autoestima eta motivazioa eta dena lantzeko benetan tresna interesgarria, ez? Eta orduan proposamena izan da, 2013-rako egitaliak bat propio gazteentzako, eta gero bertze bat urrian egingo dena helduentzako. Eta orain teknikako teknologiako histori bat.
hemen ditugu egin zen lehenbiziko tailerra, irudiak, ez dutena jendia konten, gustora, saiokoak. Eta gero iritsi ziren gabonak, eta gabonetarako kanta batzuk aukeratu, CD-ra pasatu, kopia batzuk egin, eta taberneta manatu genituen, eta baita ere kanta horiek zegokien letrak ere manatu egin genituen horrein zeroren inguruan, horren aitzakian. Eta gero, bertze-ekintza bat izan duzen, zorion esaldiak kalian jarri genituen, eta, modu batean, dozun personak iten altzura hartu, pide bat, eta etxera eraman. Gero korrika itxi, eta pankarta bat jarri genuen, korrikari ongi zorria eginez, eta taldeko kide batek, eraman zuen lekukoa, tarte batean. Gure logoa egin. Eta, orain lan ildo nagusia ditugu, gazteentzat egin zen apirilean bertze tailerra bat, hilabeteko kostatu zitzaigun taldea egitea, batzuk ez zuten ikusten biharra handia zutenik edo, irutzen zitzaien nahiko euskera bat zekitela, eta alderdi hortatik lotzen zuten, eta kostatu zaigu. Eta, orain, helduan tailer hori urrian pensamentua duguna egiteko, ja zaigun kostatzen hain bertze, eta aizten errandu gizonen noran du, txuz. Ze formula erabiltzen dugun, jendia erakartzeko. Eta, gero bertze jardunaldi izan dudan dokusarearena, eguzki bideoak eta argia ateratzen dutena, eta orduan 3 emanaldi, Victor Rugon, bat eman dugu apirilean, autonomia aurrera, gero maiatzan itoitz, ustu arte, eta orain ekainan biharra intzuzen, nos quitaron todo. Hemen ere, ez da jende asko hurbildu, eta nahi dugu egin valorazio bat, baina baita ere pentsatzen dugu, gauza hauek behar bada denbora gehiago behar dutela, eta nolapak ere lortu, jendia gehiago erakartzen. Eta, gero hasieratik gauza bat eta proiektu bat beti buruan izan duguna da Mintza Lagunarena. Eta Mintza Lagunarena badakigu, antolaketa konplexua duela, orduan orain nahi dugu, uda honetan joan pixka bat dena prestatzen, lotzen gauza guztiak, eta gai garen, urrietik aurrera martxan jartzeko hori. Irutzen zaigu oso tresna interesantia dela, eta lortzen aldugula, hor gehien bat, ez da Euskaldun berriak direla, Euskaldun zarra direi gehiena, baina asko dute nahiko baztertua Euskara, eta nola lortu, beraien bizitza horretan, egunerokotasun horretan, Euskara hori normalizatzea, ez? Lau aizetala elkartaren laguntza izan. Hori bai. Eta, gero, merkataritza gurean ere, udaleko Euskara zerbitzuarekin elkarlanean ari gara, eta, komertzioetan, jendaurreko postuetan, Euskaldunen mapa egin, eta, zerbitzu hori daukanak udaletxeak, bai tabernari eta bai restaurante guztiari, menuak euskaraz jartzeko, eta alderdi horretatik lan hori, ez? Eta gero Aiton Amonen aterpean daukagu taldekide bat Lourdes, eta lana oso interesgarria eta polita egiten ari dena. Eta da, zerrekan, San Juanen jendearrikoakin gertatzen da gauza bat, eta da, hizkuntzarekiko oso autoestima baxua daukate. Orduan beti pentsatzen dute, gure euskara, oso euskara pobre dugu, guk ez dakik ongi euskara. Eta emakumea hori da, nolapak ere, alderdi hori lantzen eta bakoitza duen posibilitateen barruan, bai ez zerrak eran ez. Bazen egunero, venga, saiatu hau egiten, honekin solastu, bertziekin solastu, eta oso lana polita egiten ari da. Eta, azkena, eskerron ematia denari, San Juan derrei, bereziki lagundu zitutenak ekaineko aurkezpena horretan, bersolariak, zikitilariak, eta batariak eta dena, eta gero baita ere Pasaiako udaleko euskara zerbitzuari, eta lau aziterako kideri, bai Manoli, eta Josuri, eta dena laguntza beharko dugula, ez? Ekintza honetan.